dato. Altzerringo dano batera, altzau lanak eta dano batera, bale? Klase laneko eraiko honena da hori. Bat, bi eta hiru. Bueno, bat esaten bezala, atzo, eman genuen Euskadi ze provintzia da. Gogoratzen ze provintzia da Euskadi? Bai. A ber, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba, hori da. Zer noiane? Andereño, nire etxean esan bezala, nahi dirana zazpi, eta ez da Euskadi, da Euskal Herria. Ez. Zazpi provintzioak ez duela. Ia hiru provintzia, bezala telebista, telebistako mapa. Urraldiko mapa, zenbat provintzia daude? Hiru. Puesto markatuta hiru. Horregatik hartu. Vale. Gertatzen zari, azkeretan zegoen gara moten hemen Espainiako erregiak eta Espainiako izolizia, Segu Espainiako batzen. Baikatu baina, nik uste dut euskadunak gara, ez dara gara eta ez Espainiako, eta ez Espainiako. Joder, telebistan eta esaten dute, aquí en el Estado español. Baina nik txikitatik ikasi dut euskadunak gara, baina telebistan utziko da bat azoia, nik txikitatik ikasi dut eta hori ez jaztu aldatuko nahi. Bueno, hori da espontatuntasuna, baina jakin ez dakatela, hori. Luego, ¿qué vas a hacer? Bueno, ahorita que me has tocado, ¿vale? ¿Y este qué está haciendo? Pregúntale, a ver. ¿Qué estás explicando? ¿Qué ahorita? Bueno, vamos a empezar con Renandía, que es el pasado, y a ver qué pasa, ¿no? Ja, berak galdetu dit eta bazpare, ala ere zuk euskaraz ikasina beharko, ikutu liburuak eta euskaraz eta baina ez da berdina hezkuntza liberaz edo euskalduna jasotzea. Hala. Chalo.